Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 6 eta 19 minutu diren honetan, lehengo astean amaitu zen Binagako txapelketa nagusiko lehen fasearen analisia egingo dugu, gogoratuko dugu, txapelketa hasi zenean, jarraian, deskribapenean txertatuko dizuegun kiroluneako bideoa grabatu genuela pronostikoak emanaz, eta gaurkoan hori berrikusi ostean, hemen nire aurrean ditut, geuk emandako pronostikoak eta benetan gertatu dena, eta horrekin batera noski, bikote bakoitzaren nondik norakoak emango ditugu. Beraz, besterik gabe has gaitezen, lehen postuan Peio Etxeberria eta Zabaleta ipini genituen, hauek bigarren geratu dira. Beraz, ez gara oso urrun ibili alde horretatik, baina bikote honen inguruan ñabardura asko egin behar dira. Izan ere, txapelketa ez zuten ongi hasi, lehen norgehiagokan Ezkurdia eta Tolosaren aurka oso galduta ibili ziren, normala zen alde batetik, batez ere Peio Etxeberria aurreko igandean kolpe latza jasotzetik iritsi zelako Azkoitiako norgehiagoka horretara, eta Jose Javier Zabaleta etzen fin ibili, Xabi Tolosak aldiz sekulako partida jokatu zuen, eta Ezkurdiak baita ere, eta hargatik ez zioten txapelketari hasiera ona eman, gerora pixkanaka zuzentzen hasi ziren, gero berriz momentu batean apur bat okertu ziren pare bat norgehiagoketan edo, baina azkenerako Peiok aurrean erakutsitako ausardiak batez ere azken fase honetan, izan ere txapelketako lehen fase honen azken fasean, Peio Etxeberriak norgehiagoka gehienetan nortasun ikeragarria erakutsi du, eta hori izan da bikote hau finalerdietara zuzenean sailkatzeko gakoetako bat. Eta noski bestalde, ohikoa den moduan Jose Javier Zabaletak atzean ematen diona eta dominatzen duena. 32 urte ditu Jose Javier Zabaletak, baina honek freskotasuna ez du inondik inora galtzen. Behar bada galduko du, hemendikan urte batzuetara, baina momentuz bera da jaun eta jabe atzeko kuadroetan Jon Mari Ezkurrenarekin batera, eta hori txapelketa honetan beste behin ere demostratu du. Naiz eta une batzuetan ikusi zen bikotea behar bada ez zuela elkar ongi ulertzen, esan dezagun kakotxa artean, azken boladan oso ongi jokatu dute biek ala biek, batez ere aipagarria da azken norgehiagokan Artola eta Imazen aurka lehen esan dugun bezala Peio Etxeberriak erakutsi zuen nortasuna, eta Zabaletak atzean dominatuta bikote honi irabaztea oso zaila dela erakutsi dute. Bigarren postuan Jaka eta Mari Ezkurrena ikusten genituen, hauek ordea lider izan dira, beraz, lehenengo biekin gutxi gora bera esan daiteke pronostikoak asmatu ditugula. Lehen esan dugun bezala, hauek txapelketari hasiera bikaina eman zioten, hasieratik oso irabaztaile hasi ziren, logikoa zen, zein izango zen bikote honen jokoa, Jaka gainera lauterdiko txapelketan asko jokatzetik iritsi da Binakako txapelketa honetara, Jon Mari Ezkurrenak ere gorabeherak izan ditu, izan ere partida batzuk utzi egin behar izan ditu eskuko arazoak zituela eta abar, baina jokatu dituen partidetan ikeragarri eman dio, asko jokatu du, eta berretsi egin du berriz ere Zabaletarekin batera atzelari jotzaiena bera dela. Jakak batez ere txapelketa osoan zehar sekulako distira erakutsi du ez dela bakarrik errematean fin ibili, pilota askoz ere gehiago luzatzen du, botera ere min handia egiten du, eta alde horretatik gorakada handia egin du Lizartzarrak, eta finalerdietan, gerora egingo dugu noski playoffak igarotzen direnean eta finalerdietako analisia, baina askoren ahotan dagoen bikotea da txapela irabazteko. Hirugarren postuan guk Altuna eta Martija jotzen genituen, eta halaxe izan da Altunak eta Martijak eskuratu dute hirugarren postua. Bikote honek espero baino gorabehera askoz gehiago izan ditu, batez ere Jokin Altuna eskuetako eta arazo handiekin ibili da, ikusi besterik ez dago azken 3 partidak Javi Zabalak jokatu behar izan dituela
bere ordez, aldiz Martijak eta lehen norgehiagokak ere ezin izan zituen jokatu hor jada lauterdiko txapelketako finalaren ostean berak iragarri zuen, hasiera horretan ezinezkoa izango zitzaiola egotea, baina hemen ikusten da beste behin ere, ze bikote lehiakorra den Altunak eta Martijak osatzen dutena. Arazoak arazo, lehen 3 jardunaldietan etzen Jokin Altuna egon, azken 3 jardunaldietan ere ez da egon, eta horrek Javi Zabalari jendearen pilotazaleen aurrean agertzeko aukera eman dio goi mailan lehen aldiz, goi mailan oraindik ere jokatu gabe baitzen Javi Zabala, erakusleio bikaina izan da Javi Zabalarentzat Jokin Altunaren ordezko izatea eta bikain baliatu Logroñoarrak, baina hemen arazoaren muinari jarraituz sekulako meritua dauka bikote honek, iaia Jokin Altunak jokatutako norgehiagoka guztiak irabazi ditu pare bat edo salbu, oso gaizki hasi ziren, Elezkano eta Martijak jokatu zuten lehen 3 norgehiagoketan, Martija ere konfiantza handirik gabe ikusten genuen, gerora ordea Jokin Altuna itzuli zenean beste irudi bat ematen hasi ziren, eta azkenerako playoffetarako oso zail jarri zitzaien hasieratik, baina begira, azkenerako 3. postuan eta 2 aukera, 2 bala esaten den bezala izango dituzte finalerdietara sartzeko. 4. postuan Elordik eta Arrezustak osatzen zuten bikotea ikusten genuen, hauek 6. geratu dira, hauek inondik inora ez dute egin espero zen txapelketa, hasi oso ongi egin ziren, gerora ordea erabat jaitsi ziren, Elordi aurrean konfiantzari gabe asko galtzen, baina Arrezusta ere atzeko kuadroetan ezin dominatuz, batez ere ezin dominatuz, eta gorriak ikusi behar izan dituzte, azken norgehiagokara arte, Elordik eta Arrezustak, Lasok eta Arangurenek, gero aipatuko ditugunek, ataka estuan ipini zituztelako. Azkenerako lortu dute, baina hori bai, bala bakarra izango dute sailkatzeko eta irabazi ezkero beste 2. aukera handi bat izango lukete finalerdietara sailkatzeko. Artola eta Imaz guk 5. postuan ipini genituen, hauek 4. geratu dira, hauek txapelketa bikaina egin dute, azken unera arte finalerdietara zuzenean sailkatzeko aukerekin iritsi dira. Eta ipagarria batez ere Iñaki Artolak erakutsi duen jarrera eta erakutsi duen joko bolada txapelketako lehen fase honetan. Ikusgarri aritu da Artola, Imaz oso on batekin, apenas galtzen du pilotarik Ander Imazek, eta hori bikote honen gakoetako bat, izan da aurrean Artolak abiadurarekin mugitu du pilota, horrez gain tanto amaitzerako garaian ere freskotasuna erakutsi du, ederki luzatu du pilota, eta horri noski gehitu behartzaio Ander Imazek atzean eman duen segurtasuna, gehi pilota 4-3 harrapatzen duenean, atzeratzeko eta batez ere baztertzeko duen gaitasuna. Asko jokatzen ari da Ander Imaz, Iñaki Artolak ere aurrean laguntzen dio, eta garaitzeko oso bikote zaila Artolak eta Imazek osatzen duten hau. 6. postuan Ezkurdia eta Tolosa ipini genituen, hauek ez dira sailkatu, hauek 8. geratu dira. Hasiera oso ona eman zioten, baina bikoteari osotasunean ongi 2 norgehiagoka kontatuko dizkiot. Beste guztietan asko sufritu dute, Xabi Tolosak atzean txapelketa hasiera ona egin zuen, baina Ezkurdia ikusi dugu beste behin ere bere mailatik bajuxeago, lehen urtean Martijarekin egokitu zitzaion horrelako txapelketa bat, eta azken 2 binakako txapelketak Joseba Ezkurdiarentzat egia esan azteko modukoak izan direla esan daiteke. Hor egon ziren aukerekin norgehiagoka batzuetan, baina Laso eta Arangurenen aurka norgehiagoka erabakio garri horretan 13. jardunaldian hain zuzen ere kanpoan geratu ziren, eta ez dute esperotako mailarik eman, esan bezala bakarrik lehen norgehiagoka, kasu honetan Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka jokatu zuten, horretan asko jokatu zuten, eta bestea berriz Getarian Elordi eta Arrezustaren aurka gainetik pasa ziren, baina 2 norgehiagoka on eginda, ez da nahikoa txapelketan hurrengo fasera sailkatzeko. 7. Peña eta Albizu ikusten genituen, eta hauek 5. postuan geratu dira. Egia esan, hauek ere
txapelketa irregularra egin dute, 5. postuan geratu dira, baina egia da partida on gehiago egin dituztela eskasak baino, eta horrek salbatu du noski bikotea. Batez ere atzean Jonander Albizu partida askotan irregular ikusi dugu, gainera pare bat partida ere utzi egin behar izan zituen ataundarrak, eta aurrean Peña ikusi dugu behar bada beste batzuetan, baino ausartago esango dugu. Nortasun handia erakutsi du norgehiagoka askotan, une erabakigarrienetan, batez ere askotan egon baitira hor 7., 6. postu hori limurtzen, eta horiek askotan esan daiteke Peñak atera dituela aurrera, erabili duen ausardiarekin, horrez gain ezker gantxoarekin, asko asmatu du txapelketa honetan, bere arma nagusia hori da, eskuinarekin gehiago luzatzen ere ikusi du, eta hori albiste ona, zalantzari gabe, askotan eskatzen baitzitzaion Peñari bat 2. kuadroan pilota zuenean gerria gehiago sartu behartzuela pilota gehiago atzeratzeko, aurtengo txapelketan ikusi diogu hori, eta oso pozgarri hauek, 2 aukera izango dituzte beraz sailkatzeko, eta 8. Laso eta Aranguren ikusten genituen, hauek 7. geratu dira, nahiko komeria bazituzten jada txapelketa hasieratik, lehen partida Lasok ez zuen jokatu, 2. jardunaldian sartu zen, baina ala moduz, gerora pixkanaka bere maila igotzen joan da Unai Laso eta erakustaldiren bat edo beste eman du, Aranguren egoki ikusi dugu, eta aurrekoan esan genuen, jada ez dugula ikusten gainontzeko atzelarien gandik hain urrun behar bada, lehengo urtean edo orain 2 urte ikusten genuen bezala, orain askoz ere hurbilago ikusten dugu beste atzelarien gandik, baina ez da nahikoa izan bikote honentzat, hala ere partida askorekin geratu ezkeron ikuste, batez ere Unai Lasok buruz burukoari begira sentsazioak berreskuratu dituela, txapelketan sartu da, lehiaketan, eta orain pixka bat, pare bat astetan, 3 bat astetan, hilabetean, esango dugu, burua pixka bat despegatzeko ere ez, sartu berriz jokatzera eta lehia konstante batean sartzea ez delako erraza, eta ea orain zer ematen digun Unai Lasok, maila ona erakutsi du orokorrean. Hauxe beraz, Binagako txapelketa nagusiaren inguruan esan beharrekoa, jarraian promoziokoarena izango duzue, hauxe beraz esan beharrekoa, bitartean ongi izan, agur.